Laida, non gaude oraintxe bertan? Zuritxeko erdigunean, alde zarrean. Gustatzen zaizu, toki ona da, bizitzeko, hau adibidez. Polita da, bai, karestia ere. Zenbat urte daramatazu hemen? 6 urte, hemen bizi naizela. Hona ekarri zaitu, zure pasioak, edo gehien gustatzen zaizuna, bibolina, jotzeak. Bai, musikaria naiz, bibolin jolea. Orain zuzendaritza egiten ari naiz, baina bai, bibolin jolea naiz eta ona etorri nintzen. Musika egitea edo musikan aritzea etengabeko ikasketa prozesuan egotea da. Bai, etengabeko lana, bai, bizitza guztia. Bizitza guztia, are gehiago, 3 urterekin hasi zinelako bibolina jotzen. Bai, 3 urterekin hasi nintzen. Baina bibolina zu baina handiagoa zan. Bibolin txikiak daude, bai. Jostailu eran, bibolin txikiak daude eta hola hasi nintzen japoniar metodarekin, Suzuki metodoa. Zein da hori, nola da? Nola da, umeak hasten dira txikitandik biolina edo beste instrumentu bat jotzen eta normalean entzuten duzunarekin jo egin behar duzu. Hori da, umeak txikia direnean ere hitz egiten ikasten dute gramatikarik gabe, eta hori da puntua metodo honetan. Familiatik datorkizu zaletasuna, ez, edo pasioa? Bai, hori esango nuke, bai, nera eta konponista da, orain erretiratua da nago noski, baina katedratikoa, analisia kontrapuntua eman zuen, goi mailako kontserbatorioan, gero musikenen ere. Bai. Eta beno, agian hortatik. Ama psikologa, eta esango nuke buruko sendagia. Bai, buruko sendagia. Orduan balantze ona. Frustrazio asko dago? Bai, asko. Bidean? Asko. Frustrazio handia. Disiplina handia dagoelako, eta lan asko egin behar delako, eta askotan ez zaizkizu gauzak ondo ateratzen, eta hori frustrazio handia da. Laida, zure ibilbidea nolakoa izan da? Hasi zinen 3 urterekin, eta gero zein izan zen hurrengo pausua? Jarraitu ikasten, egunero lan zen, eguneroko lana delako. Bai. Eta, Nora joan zinen, zein izan zen lehenengo eskola edo lehenengo konservatorioa? Lehenengo konservatorioa, Donostin, gero Iruñera joan nintzen. Bai. Iruñetik Madrila Zuritxe, ona, eta Zuritxe Suiza guztian, 19 urterekin. Eta zergatik? Hemen tradizio handia dago musikan, eta hori asko interesatu izan zait bizitzan. Ikustea barnean ze pasatzen den, musikaren inguruan, kultura, jendea, beste hizkuntza bat. Gogoan daukazu heldu zinenean zer sentitu zenuen? Hasi zinenean hemen bibolina jotzen? Poza. Poza eta gero, alemanieraz ikasteko pausoak ere eman eta ez da erraza, Zebat hizkuntza hitz egiten dituz orain? Alemanera, ingelesa, gaztelera, euskera saiatzen naiz ez azten, errusoa, hasi nintzen ikasten eta frantsesa pixkatxo bat. Eta musika? Eta musika. Internazionala, ez? Hizkuntza internazionala. Gerizpe apur bat behintzat topatu dugu. Bai. Zurik eguzkitsuan. Bai. Euskaraz dut zurik esan behar dela. Zelan geratzen zara? Zurik. Zurik. Bai? Ondo. Ez aizu arraroa egiten. Laida, zelakoak izan dira zure urteak hemen? Interesgarriak, esango nuke. Bai. Asko ikasi, ikusi, entzun, eta hizkuntzak ikasi ere. Izan da, espero zenuen bezalakoa? Espero nuen baino hobea. Espero zenuena baino hobea? Bai. Zergatik? Gauza asko egin ditu dalako hemen. Adibidez? Bibolinako ikasketak, lana ere aurkitu nuen hemen, kontzertuak, zuzendaritza.
orain ari zara orkestra zuzentzeko ikasketak egiten baita ere, Bai, eta zure proiektu propioak ere badituzu. bai. Adibidez? Beno, ganberako musika, orkestra txikietan ere jotzea. Eta aurrekin jotzea baita ere, ez? Ba, aurrekin, irakasten dut, aurrekin. Aurrekin eta gazteekin, eta hori oso proiektu polita da. Nondik jaio zitzaizun aurrekin musika egiteko edo orkestra bat sortzeko nahia hori edo behar hori? Egin nuen, sustituzio bat. Horrela hasi nintzen eta gero esan nuen, ez dakit jarraituko dudan edo ez, baina udara horretan egin zuten orkestrako, nola esaten da, udaran egun batzuk ikasketak eta... Udalekuak edo? Udalekuak, bai. Eta hori Bienan izan zen. Eta oso interesgarria izan zen hori, esan bakarrik aurrak hemengoko aurrak, baizik eta Turkiako aurrak, Italiako aurrak eta enkuentro polita izan zen. Eta hortik aurrera pentsatu nuen, hau gustatzen zait. Laida eta kanpotik ikusita erabat. Nola ikasten da bibolin jole batek nola ikasten du jarrera izaten eszenatokian? Hau da, instrumentua nola hartu behar dan, nola dantzatu zaitezken instrumentu horrekin. Instrumentu hori zelan egiten duzun zure gorputzaren parte. Gero imaginatzen dut ere eskuak importanteak izango direla. Bai. Atasalak jaten baldin badituzu, ez? Bai, hori Ondo guztia fijatzen da lagian gozoietan, ez? Edo zuen artean. Fijatzen da, bai. Gertatzen dira gauza horiek. Baina jarrera hori, ez? Askotan imaginatzen dugulako bibolin jole bat dela estatikoa, nola bait, eta oso pasionatua baldin bada, ja, begiz jotzen duzu. Jarreta ematen dizu. Zuk zelan topatu duzu eszenatokian jarrera puntu hori, ez? Ponderatua izateko modu hori. Lehenengoz gustatu egin behar zaizu. Eta bigarrengoz, ikasi egiten da ere. Ikasten duzu, nola eszenarioan jo, edo beste batzuekin izan, taldean, edo bakarrari moduz. Dena ikasten da. Multzo bat da. Lotxatia zara? Bai, gauza batzuetako bai. Jotzeko agian ez. Orain bai, zaude lotxatuta, apur bat. Bai. Zakit, gauza petxatzen ari naiz, eta, agian etortzen zaizkit burura. Momentu batzu, bai. Baina, Eszenatokira igotzen zaretenean, normalean jende gehiagorekin igotzen zarete, eszenatokira. Bai. Nola bizi duzu hori? Jende gehiagorekin egotea holtza gainean edo agian zu bakarrik igotzen zarenean. Zein da hor ezberdintasuna, bizitzeko modu hori, holtza gainean? Oso ezberdina. Taldearekin eta multzoarekin, denak batera zatete, ez? Ahots ezberdinak, kolore gehiago, eta bakarlari eran, kolore horiek zu, egin behar dituzu. Ez? Sortu. Eta hori oso zaila da, baina polita ere. Badaukazu maniarik? Agian, bai, asko agian. Baina ez dakit, lo asko egin behar dut. Jotzeko eta kontzertu bat baldin badut lo ona eta asko. Luzea egin behar dut. Luzea eta sakona? Bai. Eta gero, superstiziosa zara? Amuletuak baditut. Hau, da. Hori da, zer amuletu bat? Zer da hori? Txiki bat, bizitzaren zuaitza. Bai. Bai, bere lagun batek ere eramaten du. Bai, nire amako paraitu zidan eta nirekin izaten dut. Gero badaukazu besterik, hau da, ez dakit, ezin dozula inorekin hitz egin eszenatokira igo, baina 5 minutu lehenago, edo ez dozula jantzten koloreren bat, edo... Konzentrazioa, bai, hori garrantzitsua da. 5 minutu horiek garrantzitsua dira, hori badaukat. Eta gero, jo baino lehenago platano bat jan behar dut. Importantea da. Indarrez betetzen zaitu bai, horrek. eta buruan ere, odolean eta azukerra izaten du, ez? Eta potasioak egiten zaitu. Bai. Hori zatu dute burmuinerako zona dela, ez? Horregatik ez. Bai, eta konzientzaziorako eta oso garrantzitsua da, bai. Eszenatokitik ateratzen zarenean, jaisten zarenean, zer da behar duzuna? Adrenalina txutearekin egoten zara? Ura. Edan eta edan. Bai, ura eta gero garagardoa.
ondo izaten da. Hori bai nuela espero. Musikariak... Imaginatzen duzu beti, bueno, ez dakite, horri iritziak ere badira, baina soiltasun puntu batekin, ez? Ezenatokira zelan igotzen zareten, eta seriotasun horrekin da. Bai. Batean jaitsi eta, klaro, pertsonak zarete, ez? Bai. Garagardo batekin topa egitea ere ondo dago. Bai. Baina gustatzen zaizu kontzertu bat amaituta eta jendearekin egotea? Bai, gustatzen zait. Hala eta guztiz ere, behar dut nire 10 minutu niretzako eta gero jendearekin izan. Estelan, bai, deskonetatu egin badet, eszenarioko, ez, momentu hori eta... Gustatzen zaizu feedbacka jasotzea? Bai, baina ez momentuan, geroagoa. Egun bat geroago, aste bat, bai. Suitzan apur bat bereziak dira horrekin, ez? Gustatzen zaie apur bat jasotzea, iritzia. Bai, eta kritika esatea, eta bai, espezialak dira, oso diplomatikoak dira. Eta beste hizkuntza bat erabiltzen dute. Baina nire ustez oso garrantzitsua da kritikoa izatea. Zurekin eta besteekin, bestela nola ikasi. Ja. Emozioak edo alde emozionalak, adimenaren parte horrek, funtzio importantea dauka, zure ogibidean. Oso importantea. Gailurrera joateko emozioak azkenean garrantzitsua dira. Eta bidean egiten dezuna, teknika, soinua, eta dena hori matematikoa da. Gutxi gora bera. Lantzeko tresna eta eguneroko lana, baina gero emoziona beste zerbait. Sisteman Venezuelan hasi zen eta Suizara ekarri dugu. Eta sisteman hasten dira hasieran ritmoko kantekin. Eta gero beste niveleko piezekin aritzen gara bai. Badituzu ekeinu berezi batzuk, edo gero badago aukera zure ikutua jartzeko nolabait? Bai, beti dago aukera, ensaiatzen dugu eta gero etortzen da, momentu hori. Zure keinu propioak dituzu? Bai, kauza txiki batzuk. Adibidez? Adibidez. Hori zurea da. Hau da, gorak egiteko? Bai. Animatu behar duzunean taldea? Bai, eta piratetan horrela egiten dute biolinekin. Igo egiten dituzte? Bai. Normalean, orkestetan eta ez dugu hori egiten, jotzerakoan ez dugu horrelako mugimenduak egiten, baina hasieran horrelako gauzak egiten dugu erritmoa gorputzaratzeko. Importantea da, alaitasunez jotzea, irribarre batekin edo serio jo behar da? Ene uste lehenengokoa. Gero bestelakoa etorriko da. Bale, guazen entzutera, ikustera. Hallo, Victor! Kommst du in die Probe? Ja, super. Hau zure ikaslea da? Bere ikaslea da. Gazteenetakoa edo? Bai, grupo horretakoa bai.
egingo genuela esan, eta formal etorri gara gazta hau ezagutzera. Laidarekin. Laida, gazta handi hau, ez dakit, ausardia ematen didan edo ez zer egin behar dugun honekin. Honekin jan. Dena barrura. Jango dugu zuzenean, gazta handi hau. Bai. Jaten da, baina zer egiten da gaztarekin? Nola jango dugu gazta hau? Kominatu. Kominatuko dugu? Baina berotu beharko dugu lehenengo. Berotu eta kominatu eta barrura. Vale, ez dauka inongo sekreturik. Berotzen dugun hori edo forma horri zelan esaten zaio? Raklet. Raklet. Ados. Eta hau nahaztu behar dugu, rakletean ere sartzen diren gauzekin edo bakarrik? Bai. Zer sartuko dugu raklet horretan? Patata? Bai. Zer gehiago? Pepinilloak. Cebolleta. Eta... Frutarik? Piña. Heldu gara ja momentura. Piña, pepinilloa eta gazta. Ez dakit zer atera daiteken hemendik, baina kontatuko dizuegu seguro. Fuegos artificiales. Ikusiko duzue.